Xaumeak, nola doa irristatzea? Ez oso ondo, ez dut uste sekula ikasiko dudanik irristatzen. Zeinek esan du hori? Oreka ona daukazu, Bik. Mai eta Otoko oinarrizkoa irakatsi badizute, berez ikasiko duzu. Ez didate oinarrizkoa irakatsi ordea. Ez, azteko Mirentxu, izotzetako dantza irakasten saiatu gara, baina alferrik. Eta gero, jokeia, errazago irristatuko zelakoan egin dugu. Ideia bikaina da, ez da? Oh, hazen nolako gauzak dauzkazuen. Bikek oinarrizko pausuak ezpadakizki, ezingo du kirol horietako bat ere egin sekula. Zutik jartzen jakin gabe korrika egin nahi izatea bezalakoa da. Horrexegatik utsegin dugu biok orduan. Behar badago ere ez gara ainadituak, barka iguzu bi. Gurekin jolastea besterik ez genuen nahi. Ez kezkatu, neuk ere nahi nuen. Tira, orduan, irristatzen irakastea nahi duzu? Nahi dut, bai! Ez dut minik hartuko ez da. Ez lastana, nik besaulkiaren teknikarekin ikasi nuen. Jarri bi eskuak besaulkiaren bizkarrean, lurrera ez erortzeko. Ze oso ideia ona. Oin bat aurrera du eta gero, biak jarri parean, onela. Bat aurrera, biak parean. Bat aurrera, biak parean. Orainzuk. Oin bat aurrera, biak parean. Ondo. Oin bat aurrera, biak parean. Ondo. Oso ondo, lortu dut! Oso ondo, mil esker, Mirentxu. Noiz arte beharko dut aulkia. Lagunen eskuetatik helduta saia zaitezke. Prest bazaudete? Bai, Joko, lehen zaila ematen zuen eta orain erraza. Irristatzen dakizunez, Bik. Zein kirol duzu nahiago? Izotzetako dantza? Jokeia? Oraingoz lagunekin irristatzea da nire gogoko kirola.